orain nork irabaziko ditu olimpiadak, melokoto! Mirri! Zer remontra zabiltza? Begiratzera nola joan naizen, gero beti kuruska bat egiteko ohitura dut, eta sonambuloa naizenez, ez da gitzer egin dudan, Sonambuloa naizela. Sonambuloa? Bai, sonambuloa. Kaixo, melokotonio. Zer egin behar dugu guk orain? Zer egin die, melokotonio batzu horren lagunen seko altuta ikusten ditut. Zion pasatzen nahi egira, melokotonio. Tira, txirrita, txirrito. Ara, zoazte jubilatuen etxera, kartetan partidatxo bat jokatzera. Zion da txiribiton. Ala, guazen buzak goraztera. Simpatikoa di melokotonio hau, ez da txiribiton. Guazen. Segi. Zer egin die melokotonio nire lagunei baldakizu ezer egin dien. Ederki, Mirri. Ederki. Gaizki, melokotonio. Tira, Mirri, izan nahi alduzu munduko paiazorik guapoena. Ez. Nola? Bana izeta? Ez, ara, esan nahi dut, guapoena, munduko guapoena, altuena, indartzuena. Hori izan niteke. Ederki. Izatekotan, 10-12 zentimetro gehiago elektrizkidak egaizki etorriko. Ederki, Mirri, ara, altu xeago izateko. Mira, egia esango izu, nik kasi perfecto naiz. Bai. Kasi perfecto nahi, baina pixka bat altuago ondo lego. Bai, ederki, ara, horretarako nire makina honetan sartu behar duzu. Pixka bat luzatu besterik ez, merkeakoa da zangoak erostea baino. Mirri, sartu. Haizue, inbidi pixka bat badizue zuek ere bai, inbidi pixka bat. Sartu. Mirri, sartu barrura. Mirri! Banoa. Listo! Hiru payaso lerdo huekutika! Mirri! Ai, tipi, Madonna tipona. Ea futbol selekziorako hartzen nauten, entzeratzen nahi nintzen. Tira! Ara, altuago izan nahi baduzu, nire aginduak segi behar dituzu! Segi makinara! Etorri! Mirri, etorri, sartu! Listo! Olai! Olimpiadetako nagusi melokotonio! Tira, esan nirekin batera! Bi, eta hiru! Gertatu zaion, Mirri segapotoni! Mirri! Non zaude! Mirri! Hementxe naiz! Tobarura! Kris, afuera estás! Mirri! Zu zara munduko paiasori guapoena! Apasidiase! Mirri, mesedez! Aterako zaitu tortik, baina lehen da bizi gauze bat esan behar diazu. Zer? Nola bueltatu beren honetara nire lagunak txirri eta txiribiton. Hori noiz ez! Ez dizut esango! Orduan berak bezain tontotuta eta ahulduta utziko zaitu. Hori badaki, hori goiko botoia sekatzen behar. Etorri oso erresa da. Ara,
Ara, begira entzun goiko botoia sakatu beharrean, bekoa sakatu behar duzu, hori bestarik ez da, tira, atera nazazu. Nola esan duen, beko botoiari eman beharren goikoari eman martxoela, Mirri! Endri tramparik egin, Goikoan, ez. Goikoaren, bekoaren ordez goikoa. Bena, ez du importa. Ni nela unak ben honetara bueltatu horretik, lehen da bizi melokotonio pantonio hori, seko hau dut utzi beharra dukat. Bakizu egatik? Badakizu egatik. Kalamidade hutsa delako. Eta bau, kalamidade instuzio delako. Eta tentera delako. Guk ere jolastu nahi begun pelotitak, melokotonio. Melokotonio zigun muritxarra dago jaizu. Aizu, zergatik egera jolastuko gupa pelotik. Txoloak! Oraingoan ez du nire helburua lortu, baina ikusiko duzue, bai! Baina, nork askatu du melokotonio? Mirri segetatzen zaio melokotoniori. Seguru babua hoi esan direla. Ze, Zuek eskatu alduzu melokotonio makinetan. bai noski guk ere jolastu nahi genuen eta pelotitak. Bera baino kalamidadea guazerte zuek. Zergatik, Mirri. Zergatik? Oraindik ez zaite enteratu melokotonio gaiztua dela? Oi, guretzat oso Segi makinara. simpatikoa da. Segi makinara. Makinara berrekoazen txiribitan. Segi. Ze ondo pasatzen ari geran gu makinara. Elkano bezala sentitzen naiz. Ai, ze simpatikoa. Segi! Potolo! Hauek paspare itxia behutzeko ditut. Esan du, bekoari eman beharren, goikoari ematea? Ai, zuekin nahaspila ederra daukan tiburuan. Ez pio importa, ni badaki zein godan, badakizu zein godan. Nahasketarik izan ez dadin, biei emango diet, eta hor konpon Maria Anton, lehen baino kalamidadeagoak ez tiraterako eta. Ai, paperas. Ai. Oh. Ai. Wah. Ai, segertatuko zitzaien lagunen aizue, baina, segertatuko zitzaien, baina, mira, bau kalamidadea dira, baina, ni baino behagoa dira olimpiada kontutan, eta ridikulu nahingo dugu olimpiadetan euskaldunok, ez badi badira ondo ateratzen. Ai, ederra egin dut. Zer dio, Mirri? Itiko mundiala izta. Ai, zue. Mirri bereno eta la gueltatu ditu, zue. Bai, noski, Mirri. Eni zuen bani esaten, hori esaten egintzaien, ze ondo. Ba, orain egin berdeguna, Mirri da. Zer? Kontatu behar dizuet, melokoton hori segaiztoa den, eta zer Orain ez dago kontutan ibiltzeko garairik. Orain, olimpiadak hasteko zorian daudenez, goazen olimpiadetara, Mirri eta Txiribiton. Olimpiadetara! Jaun andereak, ongi etorriak olimpiadetara. Zuen aurrean dituzue, lanean hasteko prest, Euskal Herriko ordezkariak. Txirri, Mirri eta Txiribiton! Eta melokotoniako ordezkaria, Melokotonio! Atletak prest daudenez, lehenengo ariketa egingo dugu. Pisu jaurtiketa. Lehendabiziko taldea melokotoniakoa izango da. Presta zaude melokotonio? Bai, gara melokotonia! 1, 2 eta 3. Oso jaurtiketa ona egin du melokotoniako parteidea. Hau ganditu behar duzuen, Mirri eta Txiribiton. Bai. Bigarren Euskal Herriko selekzioaren txanda. Presta zaudete Mirri eta Txiribiton? Da, Mirri, animo. 1, 2 eta 3. Jaupa Txiribiton, oso ondo. Oso jaurtiketa ona! Jaurtiketa probaren irabazleak Euskal Herriko taldea! Mirri eta Txiribiton! Galtzailea Melokotonia! Urrengo ariketa, korrika saioa. Presta zaitezte mesedez, Txirri, Melokotonio eta Mirri.
Mirri, ire bai, tira! Bai, Gogoretzazue, 5 buelta eman Bost behar buelta. dizkiozuela plazari. bai, bost kontatu, bost kontatu. Prest alzaudete? Bai, Atzera, melokotonio! Bat, bi eta hiru! Iru! Trampatia! Melokotonio bost esan du, lau eta bost baina falta Txirri dira. beratik oso gertu. Bost esan duela, bost esan Txirri, duela. animo! Trampa. Sigi. Pasa dut! Txirri lena bizi geratzen eta melokotonio beratzetik oso gertu dabil, baina Mirri oraindik oso urruti dagoela dirudi. Animo, Mirri! Penas olimpiadakin. Hauzi. Txirri lena bizi jarraitzen du, melokotonio bere gertu oso gertu dabil. Eta Mirri, nun dago Mirri? Hemen dago Mirri, korri Mirri, arropatuko dituketa! Txirri lehen da bizi baino! Melokotonio krampa egin du eta lehen da bizi geratzen da. Animo Txirri, altxatu! Ai! Jarraituko aldu Txirri karrera. Popi. Txirri, heldu. Bai, Mirri, Hemen dago Mirri, Txirri laguntzeko. Baina oraindik melokotonio lehen da bizi. Ah, Txirri biton! Sartatzea. Guazen, Mirri, guazen! Oran Txirri eta Mirri lehenak karreran. Nor bukatuko du lehen? Melokotonio, ez dirudi melokotonio izango dela. Guazen, Mirri! Lehenak, Guazen! Txirri eta Mirri, Euskal Herriko ordezkaria. Lasterketa frogan, irabazleak, Euskal Herriko taldea. Pitxoi, eginkizun garrantzitsu badaukat egiteko. Macedonio. Zer? Bapo, Mirri! Hau ez da horrela geldituko ez! Ai. Ikusiko duzue! Txintxoi aterako zaizu bai. Joku Olimpikoen irabazleak, Euskal Herriko taldea. Iupi! Galtzailea, melokotonia. Orain, jaun Andreak, berdizkigute. Bai. dominak banatzeko garaia da. Nominak banatzeko garaia. Lehenengo eta urrezko domina, Euskal Herriko taldea. Txirri, Mirri eta Txiribito. Bigarren, melokotoniako melokotonio. Melokotonia gertu ez denez, urrezko domina jarriko zaie, Txirri, Mirri eta Txiribitoni. Txin, no politeko da. Bueno, bien hecha. Itxoin, no politeko da. Itxoin. Txalo bero bat, gure irabazle! ¡Campeón! Dena Mirri esker. Unki garria guretzat, une hau. Eskerrik! Bai! Guau, aquí. Emaizkiak zuen dominak edo prejitu ingo zaituzte! Zeira! Melokotonio jauna, Zer? gauza bat esan nahi nizuke. Zer? Utziko aldi da zu komunera joatea!